Gaur partekatzen dugun proiektua sorkuntza akademikoko proiektu bada, izan ere nazioarteko argitaletxe batek aterako duen liburu batean, 2 kapitulu eskatu dizkigute, lehen Gipuzkoa sarean gaur egun etorkizuna eraikizeko lurralde garapeneko laborategian, ekintza ikerketa nola egiten dugun azaldu ahal izateko. Baina proiektu honek badu berezitasun bat. Ekintza ikerketa egin izan dugunean, gehienetan aktoreen arazoen inguruan hausnarketa partekatua izaten da. Bai aktorek eta bai ikertzaileok elkarrekin hausnartzen dugu. Baina ekoizpen akademikoan orokorrean ikertzailea da idazten duena, naiz eta guztiok bizi izandako prozesuari buruz idatzi. Oraingo honetan berezitasuna da ikertzaileoz gain Foru Aldundiko kide batek ere parte hartu duela idazketa prozesuan, eta guretzat hori ekintza ikerketan aurrera pauso bada. Nik egia esango dut, lehenengo momentuan, Miren eta Ainhoa proposatu ziatenean, artikuluan parte hartzea, harridura izan nuen, eta lehenengo momentu batean, azkenean gure eskema mentalak horrelakoa dialako, ez da ikusten dugu ikerketa akademiko alde batetikan, eta gero mundu erreala bestetik, ni nola sartuko naiz zuen mundu horretan. Eta egia esan, eta ni uste arrazoi guztia daukatela, hor asko balorean jartzen da, esperientzian garrantzia edo ezagutza tazitoaren garrantzia, eta egia esan, gaur idatzi eskero, jabetu naiz, zentzu guztia daukala. Alkarrekin zerbait idaztea, eta ez bakarrik alkarrekin zerbait idaztea, baizik eta gure lana, urte askotan egin dugun lana horrela izan delako. Hurbildu gea, zeuden arazoak edo arazoei zaitu gea diagnostiko partekatu bat egiten, bai administrazioa eta bai mundu akademikoaren aldetik, eta gero martxan jarri dira prozesuak. Eta gero prozesu egiten azken finean, era askotako jendea gabiltz, eta hor, simbolikoa da artikulu akademiko batean, guk horin praktizioan esaten dena, parte hartzea, horrek, uste, guztiz zentzua daukala. Horrexegatik, 8 urte pasa direlako da, eta beraz, epe luzeko prozesu bat begiratu dezakegu eta ikasketa baliagarriak atera bertatik. Izan ere ez da ohikoa izaten politika eta ikerketa uztartzen dituen proiektuek hainbeste denbora iraun izatea, legealdi eta alderdi desberdinen eskutik gainera. Eta beraz, aipagarria da Gipuzkoa sarean alde horretatik. Bestetik, kasualitate puntu bat ere badago, azkenengo urteotan lurralde garapena eta berrikuntzaren inguruko literaturaz gain, politika publikoen literatura esploratzen hasi gara. Egia da gure proiektu gehienak politika publikoen munduan ematen direla, eta beraz literatura horrek mundu hori hobeto ulertzen laguntzen digu eta baita gure ekarpena areagotzen ere. Eta, bideo horretan, lehen urtean Miren eta biok Pragan izan ginen kongresu batean, eta ikertzaile talde bat ezagutu genuen ekintza ikerketa edo antzeko gerturapedekin lanean ari zirenak mundu horretan. Eta handik pixkatera komentatu ziguten liburu bat egiteko asmoa zutela, ekintza ikerketa esperientzia desberdinak azalduko zituena, eta bertan izandako ikasketa desberdinak jaso ahal izateko. Eta orduan gonbidapena jaso genuen liburu horretan parte hartzeko, eta horrela etorri da kapituluaren idazketa.